Hau da, kargu hartu nebaneko. Venga, zelan daki. Operatibo legal, zindagit legeak alabe hartuta. 2012ko ekainak 21. Aiama! Amen. Enhorabuena. Como si fuera un regalo. Ederra marroia. Bai, marroia izan zen. Piskat bai. Hori ze sartu zinen, Bizkaiko Juan Salako... listan, ez? Bai, ni nintzen zerrondako azkena. Iñaki antigüedazeke inkompatibilidade kontu bategatik itxi eban, eta ni joan nintzen. Eta, bueno, basan oso garai berezi bat, Ezker Abertzalie Madriletik agertu barik egoan urte askotan, eta bilduko beste alderdi batzuk, ea kasu egonda egozane, horretan urtietan, baina, bueno, bagu, Ezker Abertzaleko ginenok edo urte askotan Madriletik agertu behin barik, idigora zen garai aretatik eta, bueno, erabaki izan ara joati, eta, bueno, hasieran egon zen diseinu bat, eta gero, azkenien instituzioek jaten dabe zure eguneroko lana asko, eta inorrez ginen politiko profesionalak, eta, bueno, asko ikesi berri zen gendun, oso denpora gitzi zen, eta Sabino Kuadrak esate moduen atrotekuto. Beti adineketan, prisaka eta egoeri salbetan asko ikesi gendun, eta pertsonalkinik asko ikesi neban, kriston ekipo auki gendun, uste dute ez dala barriro paseuko, gaur egun hausartzen esaten ez duela bilduk beste olako talde batengo, ze imposible da olako zazpi satelitek talde baten funtzionetie, imposible da, eta funtziono egin gendun, eta bueno, ikesi asko egin Eta gogoratzen dituztu momentuetako anekdotako bitxiak edo zerola. Zer da Madrilea joatera diputatuen kongresura? Bueno, Madrilera joati da gauze bat, eta... Bueno, bai, ara. Zakit, niretzako lehenengo aldiz sartu nintzenien, orduen PP gehien gozoa eukan. Eta orduen egoten die, hemizikloa da telebistan emoten duena baino txiki jaua da berez. Bai. Bai, telebistatik eta asko zandiz emoten deu. Eta orduen berengo zirkuloan ministroak jesarten direz. Torren, sartu nintzen lehenengo bider, eta ikusten ebazenean PPko ministroak, Rajoy, Soraya, Berte, Gonzalondeño, Fatima Bañez, Ana Mato... Ezagutzen zen guztiak? Telebistatik eta gehienak bai. Edo intzen duen rollo... Venga, ikasiko dut, nor dan nor, a ber, nor sartzen da nigaz, gero nik esateko... Ez, ministroak gitxi gora bera, danak ez, baina gehienak kontroletan ebazen. Gero ja bosera mailiek eta hori joan nintzen denpori gazik ezten. Baina egize da ikusten ebazen danak jesarrite, asteazken goizorretan, eguesten goizorretan pentzen eguela. Egize esan, PSOEkoak guretzat, ez dire obak. Ez inkluso momentu batzutan txarrauak izen die. Baina estetikoki, osea, PPren eta PSOEren diferentzien nabarmena da. Osea, guretzako bizek ordezkatzen da antzerako zehosar. Baina, PPren... Nazalina eta beste gauz asko, menezuazenak zango da. Da terribli da, frankismo usain bat itzela. Eta, bueno, zauz eta konturatzen zara, politiki edala gauza bat, ideologia dela beste gauza bat, eta joko politiko instituzioetan gertatzen dena dela beste gauza bat, bizotzoneko personek ezin da benain, zeda olako... Zakit nien nintzen joan lagunek, eten denukan inungo interesik zenbait jentegaz, beste batzukaz bai, zenbait jentegaz kafe bat hartzeko. Baina konturatzen zara eszenifiketan da bezala oso ondo uren arteko eztabaidak eta gero kafeteriru danak doazela batera, eta niretzat hori adibidez terribli esan, zukurtetan zenun estradora, da insulte hoetzen zatuen, da gero kafeterizen etortiek, ketal, ayer el Bilbao ganot, esatezun ni Bilbao, ni hostias, nik ez dukot, inungo interesik zugaz berbait, eko indela minuto biegon zara, ni insultetan, ez? Claro, es que fuerte, eta parte ez, hori, Eskerra Republikanako Teresa Jordak, gogoratzen az beti esatezela jauzara, oso persona atzegin, oso errazabazugaz, egoti elkarrizketa baten, da gero azten zorien gauz eta sartzen dire honek pepekoak eta gelditzen zera isilik, genizio txarrien eta esaten dutzen, ezke horrek izorratzen dabe gure bizitza. Osa, horrek dauz hemen, erabakitzen, zelan izorratu gure bizitza. Reforma laborala, abortoa, pentsioen reforma, hezkuntza reforma, osa, horrek dauz gure bizitza izorratzen. Osa, nire etortzen jatela haciéndose el majo ascensorien, barkatu. Claro, es que hori. Zuzauz, nire bizitza izorratzen. Ez dut nahi izen zure lagun. Osa, eta gero haien artean ondoraten dira, Interesetan zure lagun izetie.
Bai, azkenin oso diferentzik itxi daue bipartidismoan. Ze gainera, zuen garaian, bueno, zuek urtetan zinetenean, askotan entzun bez, edo berba, eta txistuek, Nik imaginetan dut oin be hori edukazioarena esala asko mejoreuko, oin ultra eskuine kurten dugu armaizotik, eta bueno, imaginetan dut edukazioan eta hori kolegio de pagora joango di, bai, hori txarrera joango zela imaginetan dut edukazioaren kontu hori, era bat txarrera ganera, orduen. Ez da ostinbidirik emoten. Baina, bueno, nik ikesin eban anigaz gelditzen. Hori, inoz sentidu dozu, joder. Igual ez esaten zauz, inoz entzuten, eta esateko aktu, tio. Zeta etorri zari, Edo, askotan ikusten dire irudi batzu, eta inozu. Eta gero, beste galdera bat, askotan sortatzen zaiana, dagoenean utzik, ze beti ez dago, beteta dago, egun potenteetan, baina gehienetan utzik dago, hor beteta dago botazioetan, timbri joten dugu botazioetara joateko. Orduen jentin botetan joaten da. Hori, eta gero eguesten noizetan kontrol saioetan egoten da beteta. Zuen kasuan, joaten zintzen dena ora, edo hori ezinezkoa da. A ber, gauza bat argi dago, eta da, kongresuen funtzionamentu, eta seguramente hemengo Gasteizko Legebiltzarreko abiantzera, dau antolatute, ez egotekoan denpora guztitzen ze. Ezin da. Osa, zuk ezin dozu, bi egunetan, 3 egunetan, egun bita erdizen konzentru, ez dakizen bat gai, ez dakizen bat eztabaida, ez dakizen bat komisio, eta talde txikizek, prepare bihar bada bezorre gaidanak ezinezkoa da, eta gero bestalde batetik infumablie da. Ez dau benetako eztabaidarik. Bueno, eske, da eszenifikazio bat dana, ez? Dana adostute dau. Beitu, Inglaterran benetako eztabaida dau parlamentun. Zani batzutan egoten azetzien ikusten Inglaterrako iruditzek, eta iruditziat marabillosoa zeda. Batek egiten du berba, urtetan dugu beroneke morroiek uliek alandeko zenak, eta urtetan dugu, da egiten du berba, da gero ez dau txandarik, oza, jentik atzamarra altzetan dugu, eta horren arabera egin leikie berba, ez? Lehen behintzet. Inglaterran, eta bueno, eta Amerikeko, Brasilen eta hola menik ikusi dute zen irudi batzutan, hiledan jartzen die, eta ez, replika zuri bururatu ala, bakaro hemen ez, oza, hemen oso antolatute da, zudeko zu interpelazio bat, harinautik esan bitzezu gobernueri, ze gairi buruz zein gozun berba. Orduan, gobernuek prepare du erantzune. Zuk egezu, bota dezu txapieterriki zazpi minituen, da ministroak erantzutetzu beste zazpi minituen. Gero, zuk erantzutezu 5 minitu, berak erantzutetzu eta amaitu da ez da bai. Da, lege proposamen badagoenien, bardein mirenek proposatzen dugu legie, da gero, haunditik txikire bakotxa denpora bateko. Zu ez hausen zuten bestiz esan da ben, zuk handeko zu papelien zurie botatezu tekitu. Hori ez da debate politikoa. Hori da, ebenido ender mi libro. Osa, benetako erabakiak. Kafetegian, edo... Benetako erabakiz ekartzen dire oso politiko elekto gitxi dauzen lekuetan. Benetako erabakiz ekartzen egoten dire, oligarkia handizek, banketxiek, ejerzitoa, monarkia, eta gero, gobernuko batzuk. Baina, benetako erabakiz ekartzen da bezen jentiri, guk ez dutzugu botorik emon hori da, Europa zurizen guzurrik handizenetariko bat. Eta, adibidez, oin esan dozule, justo zuenean izan zala estrategia aldaketa, zupentzetan dozu benetan beharrezkoa dala negotea, edo... Egon ostean, Batzutan pentsetan do baietz. Erreferentzialki, importanti dela beste ate batzuk zabaltzen dut zuzelako, ez? Kongresutik aparte, komunikabidiekin, estaduko beste talde batzukin, harreman asko eukizeink ez, ez? Osea, azkenien Madrilera guzabaltzen gatun estaduetako baten hiriburu eta hor geuse asko egosten dire. Guk han egotie, interesetan jakunek. Gero ja politikoki, hombre, realistek izen bigu. Osea, COVID-en brote haundibet egon biko litzeke kongresuen, gure proposamen batek eurera urtetako. Esan nahi dut, imposible da. Zu esoa zorretara. Da gero, politikiek batzutan miseri horrek dekoz, ez? Orduan zuk adostu bizu, igual, gure kasuen ez, gehien gozoa eguan, baina ez, presoen urbiltzien truke, edo ez dakit, edo pentsinoetan ez dakitzea ekien truke, ez dakitzeri aldeko bote moti edo azten iduti, eta hori berez oso gauza
miserabli da, Bai, oso. baina, bueno, joko politikoa tristi da, baina hola, handa orduen horretan parte hartzi erabakitzen baduzu, azkenien nahi barik batzutan holako gauzetan jausten zara. Ba, begira, politikaren, bueno, lagun batzuk ingo zendu zen, ez? Bai, batez behar gaztaldien egon zirenak. Bai. Hori, baina taldetik aparte beti esaten dela... Gure idazkari izan zen Elena, Madrildarra, eta katalanekin bagenuekan harreman oso politxe, eta batzutan mantendu dugu lantarteka geratu gara eta holan, baina, bueno, bestela hanbarrukoekin, ez dut asfaltan bebotaten. Ja.